Josu. Eskerrik asko nire laguna izateagatik. Askon lagundu didazu nire burua aurkitzen. Egintzazu nire irudiaren eskultura polit bat. Eta gordezazu zuretzat. Lurtez. Putakumea lua! Akabatu dut! Josu! No nago Josu putakume hori! Gara sana batu gau bezan izkutatu, eh? Etorri ari honea! Nonduk! Nonduk nire masteren eskultura! Dios! Txiketuko hau pilamak ere zau ezautuko! Dios! Lasaitu hain! Zer, a ver! Harrapatu hau putakume hori! Altzari, altzari! Horainik ez dira, direkin ikatuta! Utsi da, Jose Maria, akabatu inberdia! Lasaitu hain! Akabatu inberdia! Lasaitu hain! Josu! Josu!